hasi ginen biak elkarrekin, iraian, udatik datorren gauza bada, ez? Hasi ginen asko mendira juten, elkarrekin, beti biak batera, eta esaten genuen, seguro badagoela gu bezalako gaztea jendea, jo nahi dula baita ere gurekin mendira, eta pixkat partekatzeko mendizaletasun hori, ez? Eta hasi ginen, tontakeri bat egiten, pixkat Instagrama kontua sortzen hasi ginen, eta hortik, olako irteerak proposatzen. Eta zer moduz, irteera horietan, Imanol, zer moduzko esperientziari izaten orain arte? Ondo, nik garazi ezautzen nuen, eta puntatu nintzen mendi buelta batea, eta adiez, alazne hori bertan ezautu nuen. Eta, jende berriarekin juteko eta jendea ezautzeko oso ondo dago. Zer mendi buelta izan zen hori, elkar ezagutu zenutena? Elkar ezautu ginean, behin urte hasieran adarra jo genuen, adarra ongi, eta bazkaltzen bukatu genuen da oso ondo. Oso ongi. Bai, alazne, ondoren bazkaltzea edo trago bat hartzea edo hori ere planaren parte da, ez da? Bai, noski baietz, ez da bakarrik ibilbidea, baizik eta plan oso bat, ez? Guretzako garrantzitsua da, zaletasun hori partekatzeaz gain, gero harremanak edo lazoak, elkar ezagutzea, eta uste dugu bide ona dela txontxorra igota gero mokautxo bajatea, bazkaltzen, pote bat hartu, zerbait bereziagoa, ez egitearren ere bai. Imanol, horrek esan nahi du behar bada jendea ere irekitasun batekin joaten dela, ez da horrelako plan bat egitera joaten zarenean, burua irekita, ez? Hoi da, azkenean bakoitzak ere bere ordutzea ditu edo orduan, baina nahi badezu, askotan momentuan pentsatzen dugu, gehatuko gehiago, ez den eta eguraldiaren arabera ere askotan. Bai, eguraldiaren arabera. Alazne, zuzara mendi gidaria kasu hontan, esan genezake, edo badago mendi gidaririk kasu hontan? Bueno, nik esango nuke garazita biok gehala, ez? Azkenean batea sortu genuen eta batera proposatzen ditugu edo diseinatzen ditugu rutak, traka ere deskargatzen dugu, batera, bat aurreti badoa bestea atzeti doa, saiatzen gira kide guztiekin momentutxo bat topatzen ere bai, ustegu, ongi etorri bero hori pixkat ematen, ze batzuk agian ezagutzen gara, beste batzuk ez, eta hor lehenengo hartu emana errezteko biak involukratzen gara gehienetan. Beraz hor badaude batzuk esan dezagun nukleo bat badagoela, ez da? Imanol, errepikatzaileak edo maiz joaten zaretenak, eta gero aldiro fitxaje berriak etorriko dira, ez da? Bai. Eta jende berriari beti ere pixkanaka lagundu egingo diozu taldean, ez da? Nola izaten da? Bai, azkenean bakarri gertatzen da. Iristen geha, parkinan gehatzen geha, eta gutxinaka izena esan, aurkezte geha, eta azkenean mendie jotzea goaz, eta mendigaiak ateatzen dira, eta berehala dena juntatzea geha. Alazne, igotzen dituzuen mendiak zailak izaten dira? Ez, zailak ez. Batez ere Gipuzkoatik mugitzen geha, Gipuzkoarra gehalako, baina momentuz Euskal Herritik ez gehatera, asmoa litzake pixkat urrunago ere jutea, baina momentuz hemendik oso gustora gabiltza, eta hori pare bat ordu egoten geha elkarrekin, gero mokadutxoa, goiz oso bat behintzat pasatzen dugula elkarrekin. Eta orain arte, zein izan da Imanol, zuentzat egin duzuen irteera bereziena edo, zure kasuan adibidez? Adibidez, lehenengoa egin una adarrakoa oso ondo zen, bazkari ona izan zelako, baina beste bat ingenuela ere txindokia juten, da hor ere bastante jende juntatu zen, eta oso ondo zen. Bai, justo berezia izan zen, ze etorri zen Bizkaitik ere jendea, eta harriduraz o sorpresa zartu genuen, ez genuen espero. Eta oso pozgarria izan zen, eta gero ere horietako batzuk berriro errepikatzea, hori da unena. Alazne, kasu honetan zuentzat mendia bada beraz, harreman berriak egiteko aitzakia bat, ez da? Bai. Eski da hori, gustatzen zaigun zerbait, elkartzen gaitu azkenean, eta partekatzea beste jende batekin, eta batez ere gazte jendeakin ez, guretzako eski da pasio bat, ez dakit zerran bizi posta. Asteburuko plan alternatibo bat eukitzeko. Bai.